Egun on deizula Jainkoak adiskide. Jainkoa gurekin, Emanuel. Gainan ditugu egu berriak. Honezkero, erotuak ibiliko gara, otorduak eta opariak prestatzen, olentzeroren irudia osatzen, abestiak ikasten, kaleak eta etxeak apaindua ditugu, argia dirdai, zuaitza ongi hornitua. Elizetan da etxe batzuetan jaiotza ere jarria izango dugu. Egu berria dira. Zenbaitek kristau itxura eta kutsua zeharo kendu nahi die jai hauei. Irudi erlijiosoak arbuiatuz, aspaldiko kantuei letra ere aldatuz, Jesusen izena ezabatuz. Egu berria kristautasuna baino lehenagokoak direla diote eta Elizak lapurtuta bereganatu dituela. Baliteke, egu berria Jesus jaio aurretik ere izatea, adibidez, Europako lurraldetan. Izan ere, eguzki amandrea indartzen eta eguna luzatzen hastean izaten dira jai hauek. Izena bera dioenez, egu berriak. Baserrietan, enbor handia eman oizioten suari, subil edo olentzero enbor deitua, gabon gauetik, gabon zarrak arte, irautzeko adinakoa. Eguzkiaren irudia zen su hori. Udan, San Juan gaueko sua bezala. Enbor horren sutan berotzera sartu omentzen olentzero tximinian behera. Etxekoak oheratutakoan, ipuiak dioenez. Hau ere erabat itxuraldatua dago orain. Balkoian gora igotzen omen olentzero opariak ekarriz. Inongo ohituratan azaltzen ez den laguna ere jarri diote, Mari Domingi. Kantu kristau batek aipatzen duen izena besterik ez da. Horra, Mari Domingi, begira horri, gurekin nahi duela Belena etorri. Zaila jakitea noiz-danikoa diren egu berritako ipuita ohiturak. Bigarren mendean, jai bereziak egiten zituzten Erroman, Saturnalak, eguzkiaren jaiotza ospatzeko, abenduaren 25. Laugarren mendean, jaunaren jaiotza ospatzen hasi ziren kristauak egun hortan. Eliz mintzaira, goi mailakoak ez ezik, herri mintzara xumea ere erabili ohi zuten, kristauek jai horren esanahia adierazteko. Gurean adibidez, ikazkin dabil olentzero mendian, suarekin zerikusia duen langintzan, eta aditu duenian Jesus jaio dela, laizterka etorri da parte matera, dio koplak. Erabilera horri esker iritsi da gureganaino antzinako koplak, ipuiak, ohiturak. Hala ere, kristauontzat egu berriak, ez dira jai bereziak urtean ohitura horiek konplitzen ditugulako, baizik eta zer ospatu garrantzitsua dugulako. Jainkoa gurekin izatea. Jainkoa Emanuel izatea. Abendualdiko 4. igande hontako evangelio zatian, San Mateoren bi aitorpen hauek hartu behar ditugu kontuan. Alde batetik, David erregearen ondorengo izango zela jaiotzekoa zen aurra. Zeren Ama Mariaren senarra, Jose, Daviden jatorrikoa baitzen. Horrela beteko zuen jainkoak Davidi hitzemana. Ondorengo emango dizut, eta semea izango dut nik. Bestetik berriz, Jesus Emanuel izango zela. Jainkoa gurekin alegia, Isaia profetaren bidez jainkoak iragarri bezala. Hau bai dela adiskide, jai handia egiteko motiboa. Zer esan nahi du? Jainkoa gurekin izateak. Jesus jainkoa gurekin denez, gizakia izatea ez dela zentzugabea. Ez ustean eta alabe erresortua. Gizaki ez dagoela bakardade absurduan, noragabe galdua, nondi datorren eta nora doan jakinezinik. Jainkoa gurekin izateak, gu jainkoarengan garela esan nahi du. Harengan bizigera, harengan mugiltzen, eta izan ere harengan gara, zioen San Paulok.
Jainkoaren beharrik ez dugula dioten garai hontan, zirraragarria da jainkoa gurekin dela jakitea. Eta harengan garela sumatzea. Jainkoa gurekin izateak badu gainera, ondorio zoragarria guretzat. Gizakiok, jainkoagan garen gizakiok. Ezin gera elkarrentzat arrotz izan, eta are gutxiago esai. Ezin bestean, senide izan beharra dugu elkarrentzat. Jainko horri ezin baitiogu beste izenik eman, Jesusek erakutsi ziguna baizik, aita, aba. Honetaz ohartzen bagara, egia miresgarri honek ukitzen da unkitzen bagaitu. Elkarri zoriona eta munduari bakea opa izatea ez da hitz polit baina hutsa izango. Ez da itxurakeria eta gezurrutsa izango. Jainkoa gurekin dela sinisteak eskatzen digun jarrera eta jokaera hartzea izango da. Eta hori horrela espada, Eguberriak asaleko jai harinak baizik ez dira izango. Benetako alaitasunik gabeak. Eta argiak itzaltzean ezerezean geldituko diren jaiak. Jesus etzen etorri, etzen gutako bat egin, etzen gure artean jaio, guk jai distiratsu baina utxalak egin genitzan. Jainkoa Jesusen ganetzen Emanuel bihurtu, guk otordu, oparo eta zaratatsuak egin genitzan. Gu egiazko izatera bideratzeko eta elkarren senide egiteko etorri zen. Hau zinez onartuz eta biziz ospatuko ditugu benetan Eguberriak. Eskerrik asko zure harretagatik. Urren arte eta aurki, Gabon gau eta Eguberri on.